Kaixo, ongi etorriak azalera, aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideo podcast honetara, badakizue, astero hemen gaituzuela. Nola ez, tokikotasuna, eskualdetasuna lantzeko, eta beti bezala, bueno, saiatu gara udal ordezkaritza ona ekartzen, eta gurekin izango dugu Carmele Población, Aiarako udal zinegotzia, eta bere elkarrizketaren ostean izango dugu beste aiarara bat, kasu honetan Julen Ibarrola, berez Isoriarra eta hango administrazio batzordeko presidentea, eta horrez gain berriki duela aste gutxi Arabako administrazio batzarren elkartearen presidente hautatutakoa. Eta besterik gabe, ez gara gehiegi luzatuko, egingo dugu etenalditxo bat segundo gutxi batzuk, eta hemen izango dugu Carmen. Bueno, arestien esan bezala, hemen daukagu Carmele Población, zer moduz, Carmele? Oso ondo. Bueno. Oso ondo, bai. Berez jaiak dituzu ate joka, baina, bueno, gero mintzatuko gara honi buruz. Badakizu lehenengo galdera beti izan ohi dela, apur bat polemika gehien ekar dezakeena, eta kasu honetan da, udal batzan, eta, prentsa bidez, eaiotak kritikatu du, kultura zinegotziak dimisioa aurkeztu izana. Ez dakite zein den zuen jarrera horren aurrean? Saiatzen gara beti polemikatan sartzen, aregitxiago polemika faltsu hoietan sartzen. Ze guk lan handia daukagu eta ez daukagu denborarik ikamika hoietan sartzeko. Guretzako normala da. Jendeak dimititu egiten du, printzipio zuzarrenda batean zoaz 4 urtetarako, eta 4 urtetan zure bizitzan gauza asko gertatu aldira, bapatean hankasgora jartzen dizula bizitza, edo beste norabide baten eramaten zaituen. Izatez, udalgintza honetan, 3 zinegotzi dimisioa eman dute, eta ordezkatu egin dira, eta ez dira guztiak izan EH Bildurena. Horregatik, usten dugu, ez duela zentzurik, ez bada igatzeko beste alderdia edo gobernuan eta daudenak. Marianek dimititu egin du, oso lan handia eta ona egin du, eta laster egongo da beste pertsona bat, zinegotzia hori hartuko duena, eta aurrera joango da udaletxean. Nik uste du demostratu dugula, arazo guztien gainetik udaletxea martxan egon dela, lan egin duela, eta gure lanarekiko konpromesoa ez dagoela zalantzan. Aipatu duzu, lanean ari zaretela, badaukazue obra bat orluia ondo, ez? Kirol pizarena, zuek behin eta berri epatzen duzuna, zuentzat garrantzitsua dena, nola doa? Badoa, guk uste dugu ja ondo, espero dugu maiatzaren hasierarako amaituta egotea. Nik uste dut edo zein pertsona horti pasatzen bada ikusiko duela bapateko aldaketa handia egon dela. Kubritu edo estali egingo du parte bat, oso ikusgarri geratuko da pista, eta laster barru erabilial izango da berriro. Nik uste du jendea bereziki hori da nahi duena, ez? Noiz berriro erabili. Eta berez, estaldura jarriko dituzue? Jarri dira, 3 estaldurak, eta alde baten jarri da atrio moduko bat, ikusleak bertan egoteko, ikusten pistan zer da dagoena. Gaina oso pista erabilia da Lujandon, beraz hori gu pentsatzen dugu ja laster egongo dela, eta azkenean erabilgarri jende guztiaren gara. Eta Etxaurren ikastolaren ingurutan ere esku hartze bat egin duzu, ez? Arbolak landatu ditugu protestak. Eguzkia jotzen duenean, eta bereziki udan eta jendea piztinetara joaten denean, egundoko beso egiten du, eta hori egia da, eta asko berotzen dira kotxeak. Beraz, egin duguna da, inguru guzti horretan arbolak landatu, izarrak eta astigarrak landatu egin dira. Espero dugu, beraiek askar igoten diren arbolak dira, eta laster barru hori itzala egotea. Eta hor bete zen esparruan ere arbola batzu landatu dira, baita ere ikastolari begira, itzala gehiago egon dadin, segia esan oso toki eguzkitsua da, eta gogor jotzen duenean
gogor, umeak kiskali egiten dira, bai. Eta, bueno, berez, orain lantzen ari zaten beste gai bat da Euskara Planarena, ezta? Urtearen hasieran hartu genuen pertsona bat laguntzeko euskara plana indarrean jartzen udaletxean. Guretzako euskara funtsezko garrantzia dauka. Funtsezko garrantzia dauka udaletxean euskararen erabilera sustatzea eta aurrera egitea. Panorama linguistikoa ez bakarrik idatzia baita ere entzunda eta guretzako prioritate bat da. Eta lehenengo fase honetan egin dana izan da, inkesta bat pasatu zinegotziei eta langileei ikusteko ze erabilera daukaten, hizkuntzaren inguruan, ze proposamenak dituzten, ze utzuneak edo ze beharko lukete aurrera joateko horretan. Datuak ja aterata daude, horretan konturatu gara, igual galdera gehiago egin behar genituela panorama zehatzagoa izateko. Zer da benetan erabiltzen dena? Ze batzutan, igual esaten dute, ni bi hizkuntzetan hitz egiten du, baina zenbat hitz egiten duzu hizkuntza bakoitzean. Batean esaten duzu, egunon, kaixo, zer moduz, eta agur, eta ja bi hizkuntzetan hitz egin duzu. Osea, gure ustez, hori sakondu behar da. Bigarren, diseinatzen ari gara, bigarren fase bat, bigarren fase horretan, galdetegi bat ere plazaratuko dugu, baina baita ere ze beharrak dauden, konkretuki ja, zer eskatzen dute langileek, zinegotzien aurretik lidergo bat egon behar da, kontsentsuzko lidergoa, ze oso kontziente gara honetan, ez gara ados jartzen, ez dala aurrera joango. Edo Euskal Saleren bat udaletxean dagoenean aurrera egingo du, baina hori joaten denean atzera joaten da dana. Orduan guretzako oso importantea da kontsentsua eta lidergoa horretan. Espero dugu konpromesuren batera llegatzea, baina guztion implikazioa berri izaten duen gaia da. Mhm. Eta, bueno, aipatu duzu Euskara, korrikaren arira, udalak zabaldu du mezu positibo bat, ez? Politikoki dinot egondako sasi polemika honen ostean. Gu udaletxean behintzat beti saiatu gara, bi gai. Transversalak direnak eta oso zailak direna beti ikamiketatik kanpo egotea. Bata da euskara eta bestea emakumeen asuntuak. Osea, guztion artean joan behar dugu norabide batean, bestela ez dauka zentzurik. Korrika oso guraldi txarra egiten zuela eta oso ordu txarrean pasatu zela aiaratik, baina jende asko egon zen, gu oso pozik gaude zelako partaidetza egon zen, lekuko eraman genuen 3 zinegotzi artean, eta 3 zinegotzi bakoitza alderdi batekoa. Eta guztiak 3 emakumeak, guretzako zein norabide eraman nahi duen udaletxea, hor nolabait simbolizatuta geratu zela. Joan behar izan genuen, pentsatzen genuen baina abiadura gehiago, baina bueno, abiadatu ginen behar zen tokira, eta espero duguna da emetik aurrera korrikaz geratzea lasterketa baten edo. Osea, hori benetan islatzea gure eguneroko bizitzan eta gure arteko kontsentsuan ere bai. Eta, bueno, berez jaiak azter dituzue, eta Maitane Pérez Gómez izango da pregoilaria, abiatu zenuten parte hartze prozesua hautatzeko, zelan geratu pozik zaudete, emaitzarekin? Pozik gaude, saiatzen gara idatzita ez badago ere urte baten gizonezkoa eta beste urte baten emakumezkoena, aurten bi hautagai genuen emakumeen inguruan, eta boska gehien zeukanari proposatu genionean esan zigun baietz lehenengotik, eta ni pertsonalki oso pozik nago, ze batzutan emakumeen gana hurbiltzen zarenean hasten dira, ez naiz ausartzen, lotxa ematen di, ni jende aurrean ez dakit hitz egiten, osea, emakumezkoen lotxa eta dugun ohitura falta gainditzen joan behar dugu. Eta ni lehenengo erantzuna izatea bai, esan nuen, bale, oso ondo, ze, erreferente femeninoak behar ditugu, baina arlo guztietan. Zinegotzietan, eskolatan, industrian, edo pregoilari moduan, pregoilari emakume bat egonda, osea, arlo guztietan egon behar dugu, pribatuan arlo guztietan gauden bezala, bai. Maitane Pérez izango da, liburu baten egilea, irakaslea da bera, umentzako ere liburuak idatzi egin ditu, euskaraz egiten du, gazteleraz jakina,
eta guretzako oso pregoilari besteak izan diren moduan, oso pregoilari egokia da, eta pozik gaude, hori, besterik gabe lortu dugulako normaltasunez eta arintasunez emakume bat egotea pregoilari. Mhm. Eta jaiei begira, egitarauaren barruan ze nabarmenduko zenukezu? Pues nabarmenduka bakoitza bere begirada dauka, ze talde gustatzen zaion, umentzako ze programazioa dagoen, bakoitza bere begirada daukat. Ni daukadan begirada, emakumea naizen aldetik eta emakumezkoen herri kirolak urtero bezala egoteko saiatzen ari gara, asko kostatzen ari zaigu, asko kostatzen ari zaigu. Bereziki alkateari, horari da egunero deitzen eta badinozu batzutan emakumezkoen gauzak, nekez ateratzen dituzu. Baina guretzako ere beste referenteak dira, erreferenteak gauzak edo kirola bizitzeko beste eredua plazaratu egiten dute, modan jartzen hasi da, nila hainbat ekitalditan ikusten dute emakumea gero eta gehiago herri kiroletan parte hartzen dutela, eta guretzako pozgarria da, horrekin batera gauero egongo da kontzerturen bat, adinekoentzako baskaria eta gero dantza, kumentzako egongo dira puzgarriak, tailerrak eta abar, adin guztietarako egongo da programazioa. Liburuzkak atera dira ja, nik ez dakit zelan dagoen ja banaketa edo, baina, programazioa eskuragarri egongo da. Etxe horre aia. Hori aiaran etxe egin da banaketa. Eta egia esan, udaletxean jarri dugu sarrerako mahaian, eta ez da bat ere ez geratzen. Gaur joan naizia, eskuratzen nuen bat, amaitu egin dira. Bai? Jendea jaiaren Jaien zain daude, ja. gogoz dago. Eta aiarako hiriburuetako lehen jaiak dira, espero dugu guztiak ondo pasatzea, lasai, sano, disfrutatu, denbora hauetan eta dantzagoela hain komplikatu eta hain korapilatxoa, eten bat egitea eta guztien artean jaiak disfrutagarriak egitea. Edarto, ziurrenik han ikusiko dugu elkar, egingo dugu ohikoa bezala zuzeneko emisioa, emankizuna egingo dugu Maitaneren pregoia jasotzeko eta bar. Orduan, beranduenez, hurrengo ostiralean ikusiko dugu elkar. Eta mil esker hona etortzeagatik, eta badakizu laster berriro gonbidatu beharko zaitugula. Oso, mil esker. Eta, aiaratik, aiarara, joango gara, ze orain Julen Ibarrolarekin mintzatuko gara, hartu berri dituen ardurei buruz. Eta, sarreran aipatu bezala, gurekin daukagu Julen Ibarrola. Julenek ditu kargu asko, besteak beste Urbideko presidentea, baina gaur hitz egingo dugu beste gai bati buruz, ze ardura berri bat hartu du, eta ardura garrantzitsua da gainera, Araba ez dugu esan nahi Urbidekoa ez denik garrantzitsua, baina badago beste bat ere, orain bere bizkarren hartu duena dela Akiko presidentea. Eta orain hitz egingo dugu berarekin horri buruz. Julen, sorionak, lehenik eta behin. Mil esker. Eta gizelan hartu duzun ardura berri hau. Ardura hau ezaguna da eta gustora hartzen dut. Bale, hasiko gara, aipatu duzu ezaguna dela, ez? Berez izan zara eta zara Izoriako administrazio batzarreko presidentea. Eta hortik ere, hasi zinen duela urtebete edo, haken Arabako kontsejuen elkartean laguntzen, ezta? Bai, ni beti izan naiz elkartearen zerbitzuen beharra izan dut, eta orain nago hor pizkat laguntzeko moduan, eta hori hautaketa zelan egiten da, administrazio batzarretan urte amaieran hauteskundeak izan ziren, hor berritu egin dira karguak, eta haken, kontsejuen elkartean bai, hor daude kontseju gehienak, Araban 323 bat daude, aia gehienak haken daude, eta hor buruan egoteko zerrendak aurkeztu alda daitezke erabakitzeko zein dagoen buruan. Eta egin genuen zerrenda bat, eta bakarra izan da, eta handikan hemen gaude. Bueno, eta berez, zuri proposatu zizuten, ez, nolabait zerrenda buru izateko, baina ez da bakarrik Izoriakoa bat, baizik eta
Arabako administrazio batzar anitzeko jendea dago, ezta? Bai, lau sartzen dira zerrenda horretan, eta saiatu ginen, leku guztietakoa sartzen. Eta hor banatu egin dira bakarkoak buruan eta idazkari moduan, baina kontua da, guztion artean, guztia egiten dela, kontsejuan egiten dugun moduan, ze administrazio batzarretan horretan ohituta gaude, lanak guztion artean egiten, eta horretan saiatuko gara. Mhm. Eta, aipatu dugu, ez? Arabako kontsejuen elkartea, kontsejuak, administrazio batzarrak, ezinbesteko tresnak dira lurraldeko gobernantzarako, baina, gero, Laudion edo Amurrion, ez dakite, Artziniagan, ez dakite berez, nik uste, zenbat administrazio batzar ditugun Araban, eta Aiaraldean ere. Aipatuko diguzu apurtxo bat administrazio batzarren antolakuntza edo eskumenak edo? Nik uste lehenik esan behar dugula administrazio batzarrak holan gobernantza sistemarik demokratikoena izan daitekeela, ze hor boto zuzenaren bitartez herri batzarretan erabaki guztiak hartu egiten dira, eta zeintzuk dira eskumenak. Udaletxe baten antxera, baina urbanismoan ez dugu eskumenik, bai galdera egiten digutela, baina ez dauzkagu zuzenean eskumenak. Zergak ez ditugu kobratzen, tasak bai, baina zergak ez. Así que horrek zesan nahi du, lan asko dauzkagula egiteko, eta baliabide mugatuak. Eta Oso urriak, esan da. bai, lana bolondresa da, osea, hautatu kargu publikoak gara, bertan gaudena, baina ez dugu kobratzen lanarengatik, así que hor auzolana eta guztion arteko lana beharrezkoa da. Eskumenak hor zuzenki zeintzuk diren, adibidez, mendikudeak eta oso garrantzitsua dena, gainera Araban 80% publikoa da. Mendi gehiena publikoak dira. Eta hortaz, Maruñotikan, Isoretikan pasa ez gero, mendi gehienak publikoak direla argi dago. Hierria, uraren kudeaketa, estoldeiria, hierria, zentru soziala, jaiak, dana udaletxe batetan, baina guztien artean, asamblea irekian, eta horrela kudeatzen dugu gure ingurumena. Eta hemen aipatu duzu, eskumen asko dituzuela, obra handiak, obra txikiak, jaiak, eta bitarteko oso urriak. Badago alde batetik, udalak ematen duena, ez? Ez dela Bai. ere, bueno, pues, udalak ere ez dauka sekulako dirutza, banatzeko, eta gero, obra handiak edo txikiak egiteko bilatu behar duzue finantzazio, ezta? Hori da, herri txiki batetan, administrazio batzar batetan, adibidez, Maruñok urtean dauzka diru finko batzuk, iristen zaizkionak, Laudiora edo Artxinia garai bezala, baina igual dira 6.000 euro urtean. Eta horrekin, igual egin behar ditu 300.000 euroko obra bat, kaleak konpontzeko. Eta zer egiten du? Diru laguntza bilatu. Non edo donon, udaletxean, foru aldundian, plan foralaren bitartez edo obra txikiak eta Europan bebai bialtzen ditu, ze dago erein programa, eta hor sartzen gara, bombo handi batetan, gainentzeko instituzioekin batera, bai Aiarako kuadriarekin, bai udaletxearekin, bai agurainekin, edo norrekin. Eta gure saiakera zein den, ahalik eta ideirik onenak sartzea, hobekien janztea, eta diru portzentairik handiena lortzea, ze guri ez zaigu balio laguntzaren Ehuneko 30 ez du horrekin balio. ez behar dugu 80 edo 100 ahalik eta gehien. Eta horrekin gabiltza horrek eramaten digu egunerokoaren gehiena. Eta hemen aipatu diazu, off the record, akeren lana ezinbestekoa dela, ez? Claro, bai, azkenean, udaletxe batetan badauz administratibo profesionalak, dago sekretario interventor edo idazkari hori, daude ingenieriak, arkitektoak, 11 pertsona daude hor lan egiteko. Eta administrazio batzarretan, gaude, herrian gaudenok, igual dago baserritarra, dago fabrikan lan egiten duna, baina horiek dakitena eta ez dute jakin egin behar urbanismoz edo papeleoz, eta horretarako dago haken dauzkagu administratibo batzu, ingenieria bebai, arkitektoa, abokatua, sare sozialetan ere aditu bat daukagu gure herrien berri zabaltzeko,
Orain dauzkagu zerbitzu berri batzu diena egoitza elektronikoa. Horiek udaletxean eta orain dan egiten da horrela. Eta izatez, administrazio txarretan bebai derrigortuta gaude. Eta hori egiteko, baliabideak jarri ditugu. Eta gero beste gauz bat, azkenengo urtetan ez da diru laguntzik egon artxiboak ordenatzeko eta hori. Eta horretarako daukagu Akitza Merino, lagundu egingo gaituela, herrietan dauden altxorroie, ateratzeko, eta bebai nahi duguna da, horiek egoitza elektroniko horren bitartez, zabaltzeko, herritarri. Horretarako dagoake, herrian dauzkagun beharrei, erantzuteko, eta batez be, eguneroko horrek guri ez jateko. Eta gero aipatu dugu ere, hemen daukazue, haken dauzkazue bi bide, ez? Bata, banaka, ez? Bakoitzak behar duen lana edo laguntza eskaintzea, eta gero bestetik ere behar duzue nolabaiteko ikuspegi orokorra guztien interesak batzeko, ez? Eta hor, suposatzen dut, hurrengo 4 urteetarako, duzuela erronka estrategiko batzuk administrazio batzarrei dagokien, ezta? Bai, gu ake bezala gaude organismo askotan legeak aldatzeren diren tokietan, eta bebai etortzen zaizkigu beste nonbaitetik olatua bezala berriztagarrien inguruan, eta guk berriztagarrien inguruan adibidez esango genuke, aldatu behar dela egiteko modua. Orain arte, PTSA ez daukagula, guk uste dugu, marko juridiko handi bat behar dela, mugatzeko, enpresak nola etortzen diren gure gana. Ze ezin da izan, egunez egun proiektuak lurrera etortzea, olako marko juridiko baten falta dugularik. Así que horrekin guk uste dugu, hartu behar den norabidea da alde entitate publikoak hartu behar dutela zuzenean horren energia berriztagarrien despliege horren nola egin behar den esan, eta horrela presio hori pizkat kendu herrietatik, eta horre lerro batzuk zuzendu, lurre mankorrak babesteko, ondaria babesteko, legeak betetzen joan daitezen, eta horrela espekulazio hori gelditu ahal izango da. Gupe bai uste dugu, beste arlo batetan, errepideetan adibidez, behar dela beste legeen inguruan interpretazioa ez izatea beti hain negatiboa gurekin adibidez, baserrien zaintza berezi bate behar da, ez beti kontra egiten zaiela dirudi, eta nik uste bide alternatiboa daudela. Dana edo ezarrez beti izan da orain arte, uste dut bitarteko bideak egon behar direla, eta bebai gaude oso kontsejuen araudia 1985koa da, eta uste dugu beharrezkoa dela berri ateratzea. Horretan daude Araba mailan, eta guk uste dugu orain aterako dela, eta nahi duguna da hori nola hautaketak nola egiten diren, hobetuko dugu, ze orain arte kontsejuetan aurkeztu egiten baldin bada pertsonak hautatzen dira, baina pertsona nahiko aurkeztu ez gero, herri guztian dauden biztanleria ezin zaio botorik eman. Eta hori aldatu ingo da, eta guk uste hori oso nadala, hobe dala, dagoen honenari boto eman ahal izatea, aurkezten denari beharrean. Lan egin behar baldin badugu, buruan hobe honena egotea. Eta baita ere transparentzia erremintak erabiltzea, eta bebai zegoen, a ber, genuen bebai, gardentasuna, pertsona guztiak hautagai izatea, eta bebai zentsura mozioak egin ahal izango dira, ze normalean herrietan batzutan dana lasai juten da normalean.
Baina salbuespenak daude, leku guztietan bezala salbuespenak daude. Eta hori, egindako hautaketa ez baldin bada zuzenena izan, herriak erabaki dezake, 4 urte horietan, pertsona aldatzea. Así que hori baliatu egingo du, foru aldaketa horrek, así que guk ontzat ematen dugu, eta espero dugu, ahalik eta bezain pronto izatea, hurrengo hauteskundeetan, Indarrean sartzea. hautatzeko modu hori, berri hori, martxan izateko. Eta, bale, 4 urte horietan ze izango da guretzako garrantzitsuena? Kontsejuei bultzada ematea, eta pixka bat nik uste pena merezi duela, edo beharrezkoa dela, ezagutaraztea zer egiten dugun. Ze sarri ikusten dugu udaletxetan esaten dutela, eure bebai bultzatu egin behar dutela, herriari boza ematea, eta hori gure herrietan ja aspaldi erabiltzen dugu, eta zeharo gustagarri izaten zaigu geuri, ze aukera bakoitza, egin behar dugun bidegurutze bakoitzean hartu behar dugun norabidea guztion artean hartzen dugu, eta nik uste funtzionatzeko modu hori entitate lokal publiko batetan martxan egotea, pena merezi duela guztiok ezagutzea, ze gurpila asmatu behar dutela dirudi beste batzuek, eta guk gure herrietan badaukagu egiteko modu aparta, eta guri guztion artean ikustea guk uste dugu oso garrantzitsua dela. Ederto, Julen, mil esker, hau guztia saltzeagatik. Espero dugu 4 urte emankorrak izatea, presidente gisa. Eta, bueno, ziurrenik laster deitu beharko zaitugu beste arduraren batekin, izan Izaoren, izan Urbiden, edo haken bertan. Orduan, mil esker gurekin hau guztia partekatzeagatik, eta, bueno, denbora ateratzea guretzat. Oso ondo, mil esker. Mil esker, eta, bueno, gogoratzen dizuet, asteburura begira, badakizuela non begiratu dezakezuen agenda, alde batetik igoko dugula, gure sare sozialetan asteburuko agenda, eta bestela, badakizue, aiaraldea.eus biztatu dezakezuela, han duzuela, jarduera osoa, eskualdean egongo diren jarduera guztiak, eta nola ez, egunero gertatzen diren albisteak. Eta besterik gabe, gogoratzen dizuet, hurrengo astean ere berriro ostegunean egongo garela hemen, eta ohikoan bezala ekarriko dugula, herriren baten gaurkotasuna alkatearen bidez, edo bestelako esparru sozial batean gertatutakoa. Eta gehiago luzatu gabe, hurrengo astera arte.